Taiere saltu begera, Bergaran gaude, 20-22 pertsona inguruko tailer txiki bagera. Negozioa bitan banatzen da. Gu dedikatzen gara prezisiozko mekanizatu egitera alde batetik, eta beste alde batetik makina herramientarako kabezalak konpondu eta fabrikatu egiten ditugu. Oso espezializatuta gaude prezisiozko lanetan, gaitasuna daukagu 2, 3 eta 5 mikrartean piezak errektifikatzeko, eta normalian lan egiten dugu 1, 2, 3, 8 inguruko edo pieza unitario edo serie txikietan. Lan egiten ditugu sektoria dira pixka danetik, enpresa ezberdin askorentzat lan egiten dugu, adibidez makina herramientarako, defensarako, estanpaziorako, azkenean Bergara inguruan industria importante bat izan delako, aeronautikarako ere lan egiten dugu, ken urteetan lan dexente egin dugu teknologia ezberdinak gure enpresara ekartzen, inbertsio importanteak ditugu, makinaria gehiena berriztatzen, eta 2016an inbertsio handi bat egin genuen, kabezaletarako bigarren pabelloi bat martxan jartzen. Pabelloi hori da bakarrik montajeko lanak egiteko, eta sala blanka moduko bada, hor prezisio handiakin lan egiten delako, eta dana klimatizatuta dago, mikretan lan egiten dugula bermatzeko gai izateko.